oso bitxia da nola ezagutu nuen Ruben, gaur egun dagoen irekin manager moduan, ba, ezagutu genuen elkar pasaden abenduan, diskoa grabatu ostean, egun horietan ba, garaten egon ginen, eta azken egunean, ba, bueno, ba, jaitsi ginen David eta biok ba, Tolosara, bonbereneara ba, bia Belgrado ikustera, eta bueno, han ezagutu genuen elkar ezta. Eta kontua da, ba, bueno, berak ezokala midorik ba, Bilbora etortzeko, eta galdutu zidanea posiblia den ba, gurekin no, gaua pasatzea, pues, gero kontzertuaren ostean garaten bertan, nik esan nuen baietz, ezagola inolako problemarik. Eta bueno, ba, kontzertuaren ostean gurekin etorri zen, ikusi zuen pues, erakutsi genion ba, estudioa, pues, nola grabatu genuen diskoa azaldu genion, eta bueno, ba, hainbeste gustatu zitzaion, eta bueno, komentatu zidan, bo, gustatuko litzaiokela ba, nirekin ba, manager moduan ibiltzea, eta bueno, inkluso laguntzea ba, edizioa egiteko eta disko ateratzeko, eta nik esan nuen, noski, bai ez zegoela inolako problemarik, eta gustora, eta hori biltzen gara, elkarrekin. Hortuz galera ikut
partitzen.